Kaixo, ongi etorria La Loca de la Casaren kakorratz lanean hasteko online kurtsoaren 10. gaira. Kaixo, oinarrizko puntuen aldaeraren 3. zati honetan, sare puntua egiten ikasiko dugu. Hemen daukazu, adibide bat puntu ertainekin egindakoa, hau ere kotoian egindako txal bateko parte bat da, ikusten duzu nola egiten duen sare hori, eta hemen borobilean frutarako edo konprarako poltsa bat egiten ari naiz, kotoi materialarekin, eta hemen ikusten duzu nola eginda dagoen sare puntu hori puntu altuekin. Iratu nola gelditzen den zuloa ere, eta orain ikasiko dugu bi modu hauek egiten. Edakagu eraztun magikoaren egin ondoren 12 puntu altu elkarrekin, borobilean, eta urrengo lerroa egiteko egingo duguna, urrengoa izango da, 3 katetxo, 1, 2, eta 3, eta beste katetxo bat distantzia hartzeko. 3 katetxoek puntu altu baten lekua hartzen dute, eta gero beste katetxo horrek distantzia hartzeko erabiliko dugu, bale? Orduan, urrengo pausoa zein izango da, puntu altu bat egingo dugu, puntu altu bakoitzeko, baina beti katetxo batekin banaturik. Saitezen. Hemen puntu altu bat egingo dut. Eta orain, katetxo bat. Urrengo puntu altuan, beste puntu altu bat. Eta katetxo bat. Eskatu egin direla ariak. Katetxo bat. Urrengo puntuan, puntu altu bat. Eta beste katetxo bat. Eta horrela, jarraituko dugu, buelta osoa amaitu arte. Ikus dezagun nola gelditzen den, ikusten duzu ja, zulotxo horiek markatzen hasi direla. Iritsi naiz 2. bueltaren amaierara, 3. bueltarekin hasteko, hemen hasten dira aldaketa garrantzitsuak, egingo dudana, lehenengo gauza, da ari hau, 2 puntu altu hauen arteko lekura tartera eraman. Orduan, puntu irristatu bat egingo dut, eta orain, aria 2 puntu altu hauen artean daukat. Hemendik abiatuz, egingo dudan lehenengo gauza, gehitze edo puntu handitze bat izango da. Eta nola egingo dut? Horrela, lehenengo 3 katetxo egingo ditut, lehenengo puntu altuaren lekua hartuko duena, katetxo bat separazioa egiteko, eta beste puntu altu bat tarte berdinean. V moduko bat, moduko forma egiten duena. Horrela, 4 katetxo dauzkagu hemen, 3 puntu altuaren lekuan, 1 tartea eginez, puntu altu bat, berriro katetxo bat egingo dut, eta urrengo tartean, puntu altu bat, egingo dut. Puntu altua honen ondoren, beste katetxo bat, eta urrengo tartean, handitze bat ere egingo dut, edo puntu gehitze bat. Katetxo bat, eta beste puntu altu bat, tarte berdinean. Eta horrela, handitzea bakarra, horrela egingo dut, buelta osoa. Horretuko dugu, katetxo bat, puntu altuaren urrengo tartean, katetxo bat, ikusten duzun bezala, puntu altu bakoitzaren ondoren, beti katetxo bat egingo dugu, bai handitzea egiten dugunean, bai bakarrik egiten dugunean. Beti, puntu altu bat, katetxoa, kasu honetan handitzea tokatzen zaigu, berriro ere puntu altua egingo dugu tarte berdinean.
puntu altu bat, katetxo bat, eta urrengo puntu altua urrengo tartean. Beste katetxo bat, eta horrela jarraituko dugu, puntu bakarra, puntu doblea, puntu bakarra, puntu doblea, eginez, buelta amaitu arte. Iritsi naiz orain, 3. bueltaren amaierara, urrengo buelta hasteko errepikatuko dut puntu irristatuaren aldaketa hau, horrela aria 2 puntu altu hauen artean gelditzen da, 3 katetxo egingo ditut lehenengo puntu altuaren lekuan, beste katetxo bat distantzia egiteko, eta aurreko bueltan bezala, gehitzea egin dugun lekuan, berriro ere beste bat egingo dugu. Horrela, puntu altu bat egingo dut, tarte berdinean, edo berberean. Hortxe dakago lehenengo handitzea, V moduko hau, katetxo bat egingo dut, eta orain buelta honetan egingo duguna da, handitze bat, handitzea, bakarra, bai? Edo puntu doblea, bakarra, 2 aldiz. Nola egin dezakegu, nola giatu gaitezke modu errexian eta kontatzen aritu gabe? Begira, aurreko bueltan egin dugun handitzearen gainean egingo ditugu urrengo handitzeak. Beraz, urrengo tartean puntu bakarra tokatzen zait, katetxo bat, puntu altua, gogoratu beti, puntu altua, katetxoa, puntu altua, katetxoa. Bai? Urrengo tartean aurreko bueltako handitzea dago, beraz hemen ere beste handitze bat egingo dut. Puntu altu bat, katetxo bat, berriro ere beste puntu altu bat tarte berberean, eta hortxe handitzea. Beste katetxo bat, urrengoan tokatzen zaigu puntu altu bakarra, beste katetxo bat, puntu altu bakarra, beste katetxo bat, hemen ere beste handitze bat tokatzen zaigu, beraz, puntu altua, katetxoa eta beste puntu altu bat leku berean. Eta horrela jarraituko dugu, buelta amaitu arte. Eta serie hau jarraituko dugu urrengo bueltan, handitzea, aurreko bueltako handitzea dagoen lekuan egingo dugu, eta tartean urrengo bueltan 3 izango dira, urrengo bueltan 4, eta horrela jarraituko dugu seriea. Iritsi naiz orain 8. lerroko amaierara, aurreko hasierako 3. katetxoan puntu irristatu bat egingo dut elkartzeko, eta ikusten duzu nola egin ditudan gehitzeak justo aurreko bueltako gehitzearen leku berdinean, eta hemen ikusten dira V moduko hauek markatutak, eta erdiko aldetan puntu altu bakarrak. Beti katetxo batekin banatuak, eta hortxe dago sare puntu honen gakoa, zulotxo hauek gelditzen direla tarteetan. Orain, imaginatu, iritsi garela handitze fase honen amaierara, eta orain, zuzenean jarraitzea nahi badugu, egingo duguna da, gehitzerik ez egitea. Beraz, puntu irristatu batekin 2 puntu altu hauen erdira joango naiz, 3 katetxo egingo ditut lehenengo puntu altuaren lekuan, beste katetxo bat distantzia hartzeko, eta orain urrengo puntu altua urrengo tartetxoan egingo dut. Eta horrela, katetxo bat, urrengo puntu altua urrengo tartetxoan, puntu altu bat egingo dut, tartetxo bakoitzean, beti katetxo bat eginez puntu altu baten eta bestearen artean. Eta horrela jarraituko dugu, kakoratza lantzen, gure lanaren amaiera arte. Ikusten duzu ze polita den eta zein erresa den sare puntu hau.
oso polita gelditzen da. Poltsa moduko hauetaz gain, txaletan edo irukizapietan, udarako jertxe, udaberri edo udarako jertxeetan ere oso polita gelditzen da, zulotxo hauekin. Eta orain ikasiko dugu prozesu berdina egiten, baina puntu ertainarekin eta zuzenean. Kasu honetan, sare puntu hau egiten ikasiko dugu modu linealean, eta horretarako katetxo bat egin dut, hau muestra bezala edo froga bezala denez, 25 katetxo besterik ez ditut egin, eta egingo dugun prozesua hurrengoa izango da. Puntu ertaina, katetxoa, puntu ertaina, katetxoa, eta aurreko katetxoan egingo duguna da beti katetxo bat libre utzi puntu ertain bakoitzaren erdian. Beraz, orain katetxo bat egin dut, hurrengoa puntu ertaina tokatzen zait. Horrela. Berriro katetxo bat egingo dut, eta hurrengo katetxoan egin beharrean, hurrengoan egingo dut, beraz, bat libre utziko dut, puntu ertain baten eta bestearen artean, goian bezala. Beste katetxo bat egingo dut, berriro beste puntu ertain bat, ez hemen baizik eta hurrengoan, eta horrela jarraituko dugu, lerroa amaitu arte. Ikusten duzu nola, zulotxoak markatzen ari diren, baina kasu honetan puntu ertaina denez, apur bat txikiagoak gelditzen dira. Amaitu dut hemen lehenengo lerro hau, puntu ertainekin egindako sare puntu honen lehenengo lerroa, lerroz aldatzeko egingo dudana hurrengoa da. 1, 2, 3 katetxo, lanari buelta emango diot, eta orain puntu ertaina egingo dut aurreko lehenengo tartean. Hortxe, puntu ertain bat egingo dut. Ikusten? Katetxo bat eta seria jarraitu. Puntu ertain bat hurrengo tartetxoan. Katetxo bat eta puntu ertain bat aurreko tartetxoan. Eta horrela jarraituko dugu, ez dauka misterio gehiorik, oso erresa da, denbora guztian hori katetxoa puntu ertaina egingo dugu, eta beti kakorratza aurreko lerroko zuloetan sartuko dugu, eta horrela formatzen dira zulotxo hauek, eta oso polita gelditzen dira. Ikusi berriro ere nahi baduzu, hemen dago puntu ertainekin egindako sare puntu hau, edo bufanda moduko honetan, edo fular honetan, oso itxura polita dauka, eta, udara edo udaberriko arropetarako oso aproposa da, eta gero, konprarako poltsak, jaboi solidoarentzako poltsak ere egin daitezke, bururatzen zaizun edo zer gauzarako.